hauek zer dira? Hauek dira birraitonak baratzean jartzen zituen kuezoak, lehen erlauntzak jartzen ziren horren barruan. Bata bestearen gainean eta gero bakoitza bere etaparekin, bai? Beti zeukan egitura lo egiteko erlauntzen aurrean. Eta ni beti galdetzen nuen, baina nola ausartzen zen, baina esaten zidaten etxean, bai, bera lo egiten zuen hor, lasai aski, eta ez didate inoiz kontatu, ezer txarri gertatuko zitzairik. Inoiz ez, Inoiz ez. Eta zenbat erle oten zian hor barruan gutxi gora bera? Ez daitezke 40.000 erle. 40.000 erle? Zaneteke. Eta Gabriel hor 40.000 erlen ondoan? Bai, erlauntza bakoitzean, Ah, bakoitzean? Bakoitzean, bai. Aurten daukagu asmoa zerbait jartzeko hor. Erleak hor jartzeko? Bai, aitonaren omenez egingo dugu pizkat, nolabait. Baina orduan zuk erleak ere zaintzen dituzu? Bai, noski. Badituzu erleak? Bai, noski, badaukagu, bai. Hain zuzen ere gaur joan behar dugu Errioxaldera eta eraman behar ditugu 2 erlauntza. Temperatura hobeagoa, lore gehiago eta gero maiatzean bueltatzen ditugu ona eta asko indartsuago daude erlauntzak. Eta nola eramaten dituzu, 2 erlautza direnez, agian kotxean bertan sartuko ditugu. Kotxean? Bai. Erleakin, kotxean, barruan? Bai, baina ez dago problemarik, estali egiten da, sarrera, eta animatzen bazara, zuzeu ikus dezakezu. Venga. Venga, pues tira, oso ondo. Venga, Gabriel, zuretik, Zugatik, beraren omenez. Beraren omenez, ingoet. Vale. Zuk egin behar duzuna da, hau egongo da jarrita, pikera, kendu beharko duzu, oso isilik, egiten baduzu zarata hau kentzean, baten bat egongo da hortik. Baina, Oskar, zarata indezu, ja? Ez, baina egingo dugu kontu handiz, bai hau dago jarrita horrela, eta kontu handiz kentzen duzu poliki-poliki, usten duzu belarrean, eta gero, bai, haiek atera gabe, estali edo galzu. Igual pentsatzen dute janaria emango dietela eta atea ingo, ja? Ez, janaria daukate, behitu horrela egongo da. Jartzen duzu tapa, eta kotxera. Esan dira ausarta zinela. Bai, oain ja, pixkat, pentsatzen nahi nahiz, 50.000 erleki, ni jongo naiz eta itzen ningo joet. Hori da, eta abestu baina bat, badakizu, hau pekaz, oso basu. Horrein... Osa, hitzik egin gabe berez? Alik eta gutxien. Hori gehiago kostako zein nahi. Ba, zaitu. Gertatu zaizu kotxe barruan egonda, kotxe guztia erlez beteta ukitzea? Batzuetan irekitzen da, agian gaizki jabe duzu edo oso aska, eta azten dira ateratzen nunbaitik. 40.000 erle kotxean? Patrolean sartzen ditugu 10, 12 kutza errez. Oskar! Venga, aurrera. Bueno, listo. Iritsi gara, prest zaude? También de verdad. Es que... Claro, zu ohituta zaude, baina ni ez? Ez dira aterako hain errez. Baten bat agian bai, baina lasa. Venga, poliki. Kontuz, Hemen daukagu... Hemen daukagu, negu honetan, hil zaigun erlauntza bat, bai? Bai. Janaria zeukan, baina... Baro, ez lasai, arazorik ez. Hau hilda dago, ja begiratuta dauka, bai? Uste duzu? Ez da, joan da janariaren bila. Hori gertatzen da, dira ikusten duzu hor erleak, ikusten direla hilda. Bai. Gaizotasunaren bat edo erregina hilda edo, hartuko dugu eta hartuko dugu besteak. Eta orain bai, joango gara, izilikan. Hartu zurea, egingo duzu, zuk? Bueno, bai, saiatuko naiz. Hemen zenba daude? Hemen gutxi, 10.000 bakarrik. Lagundu, eske, ez da sartzen, ez da sartzen. Behar duzu? Kontuz hori itxigabe da. Bai, itxi behar da, oso ondo. Bai, lasai, itxita dago. Oskar, egiaiten kriston zarata. Bikaina, itxita dago. Lasai. Janaria dago, orduan ezin dira atera. Lana eginda. Uf, Oskar. Aderki, lagundu behar didazu kotxera eramaten, eta... Ez, nahiko? Keba, niko hain erliak iteuen bezala, iguetola, eta juniko naiz. Agur, Eta etorri eguraldi hobeagorekin, gogoratu. Bai, erlegaio daudenian. Agur, Oskar. Agur.